Bazen behin herri bat, amnistia osoa edo euskal presoak Euskal Herrira lelopean urtez urte Euskal Herriko kale luze eta zabalenak hartzen zituena. Kilometroz kilometro zapaldu genuen galipota aldarriz bete genuena, injustiziaren motorren zarata isillarazi eta isillarazitako ahots zilegiei galtzada eskaintzen ziena. Bazen behin herri bat, giro epel zeinotz, elur zein euri, itsasgora zein itsasbera, tantaz tanta, dispertsioaren itsas zakarrari, aurre egin eta olatu izatera iritsi zena. Lege salbuespenak salatuz, harriak mugitzeko ere, prest zegoen herri bat bazen. Presoak orain oiukatuz, bidea egin eta bidea izan zena. Gehiago luza etzedin, konponbidearen ateei behin betiko giltzak eskaini zizkion herri bat bazen behin. Geltokiz geltoki ari gara igarotzen bidea, bide luzea, baina guk argi dugu. Bada herri bat, 2027ko urtarrilaren 9an, helmuga bat igaro nahi duena. Bada herri bat, argi duena. 2027ko urtarrilaren 9ko manifestazioak azkena izan beharko luke. Denak etxera.